Arratsaldeon, ongi etorriak crossover jaialdira, joan den asteazkeneko egun bereziaren ostean, ekitaldiz betetako astea izango dugu, hemen Santa Teresa komentuan eta Tabakaleran askotareko ekitaldiak eta programa bete-betea izango dugu. Ikusle gonbidatua saiean, esate baterako, arratsaldero izango dugu gonbidaturen bat, eta gaurkoan Sara Zozaia musikaria izango dugu. Kaixo, Sara, zer moz? Kaixo, oso ongi. Sara musikaria da, 2015an hasi zen kontzertuak eta ematen agertokietan, hainbat taldetan kantatu du eta bakarka ere bere bidea egin du, eta bere azkeneko diskoa bakarka Nara izan da. Baina gaur uste musikaz ezin dugula hitzein dezakegu, baina tokatzen dena da telesailetaz hitz egitea eta horri emango diogu bide. Izan ere, crossover telesaien inguruko jaialdi bada, telesailen kultura du ardatz, Gipuzkoako Diputazioko Kultura Departamentuak antolatzen du, eta hurrengo egunetan askotariko gaiak landuko ditugu solasaldietan, proiekzioak izango dira, eta gaurkoan Sara Zozaia musikariarekin telesaiez hitz egitea egokituko zaigu. Lehenengo galdetu nahi nizun, Sara, zu aurra zinenean, gaztetxoa zinenean, eta ze telesai gogoratzen dituzu horrela izan zirenak bereziak zuretzako? Badut bat bereziena dela niretzat, txikitatik eta oraindik pentsatzen dudanean serien inguruan, hartxiki etortzen zait burura, goizero ikusten nuen eskolara joan baino lehen, eta lehen bat zagoen ohitura orain ez dakit mantentzen den, baina eskolara joan baino lehenago gelditzen ginean bizilagunak, umea gineanak, eta etxe baten egoten ginean hor marrazki bizidunak ikusten, orduan dakat oroitzapen hori oso polita. Eta gero pixkate adinean aurrera inala, bazegon telesaien bat adibidez gurasoak ikusten ez dizutena edo lakon bat? Egia da, gehien entzuten nuen jendea Simpsonen inguruan hitz egiten ez, Los Simpson, eta nik inoiz ez dut hori ikusi. Nahiko kuriosoa da, ze baitanak eramaten gintunez jendeari hori ikustera, baina ez zitzaidan bat ere gustatzen eta oraindik jendea harritzen da ez, hori komentatzen dudanean, da pixka bat kultura general moduan ikusi dan zehoze, baina nire kasuan ezan horrela. Eta euskarazkoak ikustaltzen itun, gaztetxoagoa zinenean? Bai, gogoratzen naiz nola ostiralero ikusten genuen Martin telesaia adibidez etxean, eta hasieratik Goenkale izan da baita ere ikusten nuen telesail bat, gainera nire anaiaren adin berdina zeukan ez, eta urteak betetzen zijoan inean, nire anaia ere banekin zenbagarren urtean zijoan, orduan, bai, bi horiek oroitzen ditut. Justu, ez dakit badakizun, Goenkalek beteko ditu 30 urte aurten, udazkenean beteko dira 30 urte lehenengo atala eman zutenetik, eta ETV aztertzen ari da atal berriak grabatzea. Zuk ikusiko zenituzke atal berriak? Noski, bai, uneko egun. Niretzat izango zen arralde horretara ez, herri berezi horretara buelta oso polita izango zen, eta hori egiten duten. Sintonia horre euskaldun askok dugu buruan ez, hasierako karetako sintonia hori nola gogoratzen duzu? Sentimenduak eragiten dizkizu? Jo, bai, egia da, gogoratzen dudanen eta adibidez egon dira nire bizitzan momentu asko Goenkaleri lotuta. Adibidez gogoratzen ez Madrilera joan eta txapas ikusi nuenean ez, metroan eta zan pertsonai oso garrantzitsu bat telesaian, baina baita bizitzan, eta gero adibidez nik Pertiga genuen, denbora motz batean, eta Naro Agirre kameo bat egiten agertu zen. Orduan, ezakin nire bizitza joan da oso lotuta, usteet telesai horretara, eta badaude elementu batzuk garrantzitsua direnak. Naro Agirrek kameo baino personaje... Gehiago ez, bai. Izan zuen gainera Itziar Ituñoren bikotekidea zen, uste? Egia da, bai. Bira. Itziar Ituño, Nekane Beitia personajea zen, eta Naroa izena zula. Usteet, baietz. Baina egia da usteet, oazen banken entzutela sketch bat, Naro Agirre Goenkalen, perteo batekin, gogoratzen zera. Bai. Ondo. Hala ere,
Egia esan, euskarazkoak bai, baina atzerrikoak hainbeste telesail daude, eta ziur naiz izan direla telesail batzuk estatu batuetakoak adibidez gustora ikusi dituzunak, eta zein nola izan da gehien, zure telesail kutxunetakoa? Badauzkat batzuk buruan, adibidez The Office asko gustatzen zait. Originala baina gustatzen zait gehiago estatu batuarra. Edo agian okerra nago. Inglesa da. Inglesa da, bestea gehiago gustatzen zait. Baina gero gehiago da ingleseko sortzailearen edo, beste serie bat ikusi dut eta asko gustatu zait baita ere. Baina bai da The Office gainera ez dut bukatu oraindik. Orduan, denboran zeharrez, ikusten ni joan zehose, oso ona iruditzen zait. Eta beste telesail bat esango nuke Larry Daviden Curb Your Enthusiasm. Nik Seinfeld ez nuen ezagutzen, Seinfelden sortzailea da Larry David, eta pandemia garaian ezagutu nuen telesail hau, eta egunero ikusten genuen bazkaltzeko orduan, eta entzegun ez dakit, pasarte huts hori, bete zigun humorez eta kolorez, ez? Osea, dakat oso oroitzapen ona, eta orain justu atera dute azken denboraldia, baina ez dut ikusi, zena dut momentu egoki batean ikusi, hasi kaina izor pixka gordetzen denboraldi hori. Kau, telesaien kontsumoa asko aldatu da, zue epatu duzu, Martin garai batean astero atal bat ikustearena, azkeneko urteetan jendeak ikusten ditu errenkadan hainbat atal edo aukeratzen du nola ikusi. Zu pixkat hori, kontsumo hori nola ikusi ez du, pandemiare epatu duzu eta pandemian ere jende pila bat hasi zen plataformetan arpietza egiten eta asko hasi zen baita ere kontsumoa. Zu pixkat hori nola bizitzen duzu? Claro, da pixka bat, nik uste lehen geundela lasaiago kontsumitzeko forma horretan sanoagoa iruditzen zait, pazientzia baita gehiago lantzen genuen, eta orain hainbeste eduki daukagu gure eskura ez, infinitoa da ikusi ezakegun guzti hori. Orduan oso zaila da alde batetik aukeratzen zer ikusi, eta bestetik denbora hori mugatzen. Orduan, uste dela oso lan pertsonala eta bakoitzak bere erara egiten du. Gero, egia da gustatzen zaita, adibidez nire izebak askotan esaten dit, telesail bat hasi eta asko gustatzen bazaio, etxan egoten da igual astebete hori ikusten eta jazta, ez? Eta horrek badu baita zehose gustatzen zaidana, eta pasa ditut igual asteburu bat telesail bat ikusten eta jazta, baina egia da ez dela insanoa eta zaila dela. Zaila da orain dena dugulako eskura, ez? Eta hori askotan da igual gehiegi. Alare badaude telesail gutxi batzuk, astero estrenatzen duten atal bat, eta ez dakit horiek ere gogoko dituzun. Neri gustatzen zait hori bai. Pixka bat, eta horregatik uste dut ez, Larry Daviden azken denboraldia bari naiz, denbora guzten ikusteko momentu, aukeratzen dugun momentu batean. Uste dut gauzak azkardatu zenean, eta inungo pazientziarik ez dugunean lantzen, askotan ez dugu hainbeste baloratzen, ez? Eta hype txiki hori sortzen danean, gero agian atentzio gehiagorekin ikusiko dugu datorren hori. This Is Us, telesaiaz, desango zen? Da oso intensoa, oso ona iruditzen zait. Eta gero dakak ez dakit ze kapazidade, baina saio bakoitza, kapitulu bakoitza da pasatzen da guztia, ez? Eta esaten duzu, trama ezingo da gehiago luzatu, baina bai luzatzen da. Ze, klaro, azkenean pertsona baten bizitzak dazka mundu pila bat, ez? Eta hor dizizazen lantzen da asko pertsonaia bakoitzaren unibertso mundu guzti horiek. Orduan, klaro, trama infinitoa da, ze pertsonaien bizitzak ere aurrera egiten dute, denborekin jolaste horrek baita ematen dizu joku pila bat, eta oraindik ez dut bukatu ez da, hor dakat, intenso nagonean, badakitza ikusi ez, eta gutxinaka kontsumitzen dudan telesail bat da. Hori ondo dago ez, izatea nola baitere horre telesail bat badakizula koskein dio zeiok ez zula ezen momentutan, ez da? Bai, gustatzen zait, hor edukitzea gainera irakurri nuen aurrekoan, ez? Ume bate galdetzen zion
aitari, ze pasatzen da liburu bat bukatzen dezunean pertsonaiekin, nora joaten dira ez? Eta hori gertatzen zaindari baita ere, telesail bat geroz eta gehiago gidoian egia esan. Eta harrapatzen hauen telesaia normalan izaten da, espero ez dudan hori esaten denean ez, gidoi landu eta on bat danean, eta uste hainbeste eduki daukagu eta hainbeste eduki ikusten dut, kontsumitzen dut asko egia esan, eta geroz eta gutxiago gustatzen zait gidoi prediktibleak ikusten ditu danean, eta uste horrekiko gero agian baita ere gidoigintzak geroz eta zailagoa da, ze gidoigintza edo sorkuntza, ze bai publikoak hainbeste kontsumitzen dugu, zeo zerk mugitzea pertsona bat, ez, audientzia igual geroz eta zailagoa baita gertatu daiteke. Orduan, bai, gidoia oso garrantzitsua. Predeciblea esan dezunean, etorri burura askotan Netflixeko telesail batzuk, neko predecibleak izaten dira. Ez da zuri ze plataformatako edukia guztez ezkizut gehiago. Ez hori da asuntoa ez, hasiera batean Netflix hasi nintzen bertan kontsumitzen eta aurkitzen dituen gauza batzuk, eta gero pasa zait filminen zentratu naizela asko, eta filmineko edukia kontsumitzen ditut konstanteki, eta Netflixera bueltatu nintzenean, ez nuen ezer aurkitzen, modu horretan pentsarazten zidana, ez? Orduan, uste plataformak bai duela baita ere zer ikusia zure kontsumo joerekin. Eta nire kasuan oraintxe filmin da gustatzen zaidan gehiena. Filminan ikusi duzu Such Brave Girls? Bai, adula gutxi ikusi nuen uste. Inglesa? Bai. Ostras, bai, dira bi aizpa ez? Bai, eta ama ere, berezi xamarra. Bastante, zekan pixkatantzak girls, ikusen ditu hor pertsonaien lanketa nahiko antzekoak, eta oso ona, gogorra, bai. Baina, parre ere iteko egokia ez? Bai, brutala, bai, gauza oso intensoi buruz hitz egitea komediaren bidez ez. Gero, zuk musikari bezala, abidez, ze telesaietako soinu banda egitea gustatuko litzuzko, ez dakit disizaren tankerakon bat edo nolakoa gehiago? Bai, nik uste hor ondo jungo zen, ez? Bain, uste agian, nire musika ondo jungo zen nahiko serie kontemplatiboetarako. Ze bai iruditzen zait nire musika joan daitekela igual naturarekin bat, dialogo gutxiko telesail batekin, beraz, eta gira da nire ametxetako bat dela irudiei musika jartzea, beraz esango dut etorkizuneko telesail batean ondo joango litzakela, hori nahiko kontemplatiboa, nahiko geldia, eta ea pasatzen den noiz baita. Ondarrauak telesaiak jarraipena izango du, denboraldi berria grabatuko dute Nagore Aranbururekin, hori ere, polita izango litzateke olako telesail batean, ez? Txintxua Filmsen telesai hori ez dakit ikusi zen nuen, Ondarrauak? Ez dut ikusi, baina egia da jarraitzen ditu dela Adrio Zaran Calleja eta musikari batzuk musego bera, ez? Eta fijatzen ez asko, baita hemen egindako produkzioetan agertzen diren sortzaileak. Beraz, oraindik uste daukadala ikasteko asko, uste ez dela momentua, ze bai igual denbora behar da, horrelako zeuzertan ibiltzeko, baina bai gainera hasi errenteria baita ere musikagileak orain hasi da pelikuletan, telesaietan musika jartzen, eta asko eragiten du nik uste dut, irudiari asko eragiten dio. Piskate ikusle bezala, ze ikusle gonbidatua, zaitugu gaur, zure ametxetako telesailea, pixkat nolako, ze ezaguarra izan marko lituzke, oraindik asmatu ez duten telesail bat, eta ikusiko zenukela hola, ez dakite, irrika hondiz. Neri gustatzen zait dana oso kostumbrista, orduan horregatik uste dut This Is Us bezalako telesail bat dela nire favoritoetariko bat, ez? Ez dakit nola izango zen, baina bai pertsona oso landuak izango lituzke telesaile horrek, eta uste dut ikasiko nukela asko kapitulo bakoitzarekin.
Uste gidoia dijoala oso lotuta ikasketarekin, ez? Eta askotan esaten dutenak, pertsonaiak esaten dutenak, bapitzen dizu zeo ze barruan edo erakusten dizu zerbait. Eta uste dut, gustatuko litzaidakeela hori ikustea telesail batean, eta hemen egindako produkzio bat izatea gustatuko litzaidake. Badakit oso zaila dela produkzioak egitea eta gainera ondo eginak direnean finantziazio asko behar dela, musikan baina inkluso zailagoa da, lehen ari ginen izketan, baina geroz eta gehiago gustatzen zait hemengoa kontsumitzea, beraz, etorkizunuke hori hemen egina izatea gustatuko litzaidake. Nik gogoan dut, Euskal Herriko azkeneko bi produkzioetako bi telesail, primeran plataforman estrenatu direla, Itxaso eta Ture Detektibia, gainera, primeran plataformaz gero itzengo dute, hemen solasaldi bat izango da primeran plataforman inguruan, eta hortaz galdetu nahi nizuke, primeran plataforman azken aldian ikusi duzu ekoizpenen bat? Justo komentatu duzuna ez, Itxaso ikusi nuen, gehiago ez dut ikusi, baina bai uste dut dela oso proiektu polita eta joango naiz gehiago sartzen eta gehiago ikusten seguru. Crossover jaialdian gaude eta baita ere galdetu nahi nizun nolabait ere telesaien inguruan ikusten da, ez? Jaialdi honetan batzutan badola jendea bizitzen ditula telesaien zaletasun hori irrika handiarekin eta leno Iñaki Alisterekin egon naiz, Iñaki Alistek jarri du erakusketa bat hemen Santa Teresa komentuan hainbat telesaien eszenatokiak, ez? Etxeak eta hoien planoak eta hoiekin indu erakusketa bat eta berak aldiz esaten zuen bera ez dagoela nolabait ere azken orduko telesaio horiekin ez dagoela garai batekoak nahiago ditula eta ikusten dula ere jende bat oso gelditzen da oso harrapatuta eta ikusi ez azkeneko atalan ez dakizerena eta hori pixkat orduan galdetu nahi nizun nolabait ere zaletasun, muturreko zaletasun horrek dituen gauza onak eta baute dituen gauza txarrak. Nik uste dut oso lotuta dagoela agian lehen komentatzen nuen eskaintza infinito horrekin, ez? Azkeneko telesaia ikusteak edo eguneratuta egote horrek exigitzen du denbora eta orain denbora nola bizi garen, ez? Oraingo gizarte moderno honetan denbora gutxi daukagu aisirako eta ez eguneratuta egote ezak ekartzen dugu FOMOa, ez? Eta FOMOa toki guztietan dago, baita ere... Esplikatu FOMOa, dola gutxi berrian ere reportaje interesgarri batean zen FOMOa. Bai, irakurtzen dudan, ze uste dut FOMOa dagoela toki guztietan. FOMOa da sentsazio bat eragiten dizunak, besteak zehose egin eta zuk ez egite horrek eragiten dizu falta baten sentsazioa. Behar bat betetzen ez bazina egongo bezala, ez? Toki batean egon nahi dezu, baina ez zaude, edo ez dezu egon nahi, baina aukera horrek, ez egotearen aukera horrek eragiten dizu sentsazio inkomodo bat eta ansiedade puntu bat, ez? Hori sare sozialek asko nutritzen duten sentsazioa da, FOMOa ikusten dezunean laguna mendian dagoela igande goiz batean, eta zu ohean zaude ez erren gabe. Horrek FOMOa eragiten du, eta uste seriekin ere baita pasa daitekela. Seria, telesaiak, pelikulak, musikak guztiarekin. Orduan, niri gertatzen zaite, eta gira da, askotan igual gaizka ikusten dut errekomendazioak egiten, justa aurrekoan ez, Netflixen azken telesaiak atera dira, ezakize, eta justo Netflix ja utzi dut. Orduan, klaro, zan, ostras, ezingo dut hori ikusi. Eta orduan FOMOa banekan, baina bueno. Hala ere gaizkak aurrekoan idatzi zuen hainbeste telesail ekartzeak ekartzen duela batzutan ere gutxiago irakurtzea, ez dakit hori zuri gertatu zaizun. Liburuak irakurtzea. Bai, liburuak irakurtzea gutxiago. Neri ez, ze oso liburu irakurlea naiz, egunero irakurtzen dut, eta hori egia esan danaren eguneko momentuan non pantaiak ez dauden, non denbora galditzen den, eta uste dut hori oso ondo mantentzen dudala, eta eguneroko nire momentua da irakurketa, osea, niri ez zait pasa.
Eta lehen aipatu duzu, imaginatuko zenukela, ametxetako telesaila, zerbait kostumbrista, baina ez dakit adibidez, zuk ere, konposatzen dituzue taldean eta bakarka kanta asko, eta kanta horietan ere historia asko daude. Ez dakite, pentsatu izan duzu noizbait, kanta honen historiarekin agian noizbait peli bat edo telesail bat edo egin zitekeen? Justo horrekin ez, baina bai pasatzen zait ametxekin. Bai, ametxekin? Bai, amesten dugu denak, baina nik asko gogoratzen naiz ametxekin. Eta egunero apuntatzen ditut, eta badude amets batzuk bizitzen ditu dela pelikulak izango balira bezala. Eta ikusten dut trama eta esaten dut eski hau izango zen pelikula on bat. Osa, ikusiko nuke, hau. Baina, bueno. Eta asko dituzu apuntatuta, ametsak idatzita asko? Egunero, bai. Horrekin gauza asko sortu daitezke, ez? Osa, liburu bat edo euskal zer, ez? Bai, ez ditut gero erabiltzen, baina uste eta apuntatze horrek egiten hauela konstiente, amazten dudan horrekin, eta gero hori nolabait gelditzen dela nire gorputzean, ez? Eta gero sortzeko prozesu horietan ateratzen da batzuetan. Psikoterapia ez? Horrekin ez duzu amets horiekin psikoterapia egiten? Bueno, ez dakat oso argi ze ametsen teoria gustatzen zaidan, orduan ez dakit nola analizatu. Ondo. Gero, pixkat amaitzen juteko, crossover, jaialdi hau, aurreko aurten 7. urtea da. Ez dakit aurreko urteetan ikusi duzun ekitaldiren bat edo proiekzioren bat edo? Egia esan ez, eta bain ezagutzen dut izenez eta gainera lagunak baditut bertan ez, bertako parte direnak, baina enaiz aktiboki enaiz joan, hasi que hemendik aurrera esango dizut hartuko dela parte eta joango naizela. Gainera justu proiekzioak aipatu ditzakegu batzuk, bihar adibidez, badago proiekzio bat eta bakaleran, Sky Showtime plataformako telesail bat, ostegunean Marbella, Movistarreko bat, eta larun batean Las Largas Sombras, Clara Roquetena, eta hori telesail hortan emakumezko aktore ugari azaltzen dira, oso onak, tartean Euskal Herritar batzuk ere, Marta Etura eta Itziar Atienza, izan dut privilegioa Las Largas Sombras horren kapitulu bat edo beste egiteko, eta uste dut zure estilokoa izan daitekeela Las Largas Sombras, eta hori larun batean lehenengo 2 atalak eman gaituzte eta bakaleran. Igual animatuko naiz, Bai. Oso ondo, ez dakit musikarekin jarraituko duzu proiektu asko izango dituzu, kontzertuak ere hurrengo asteetan ere bat ozkizu? Bai, asteburuan larun batean agian bai joango naiz, ze kontzertua aldatu dugu dataz, baina aurreko egunean eta aurrengo egunean kontzertuak ditut, beraz agian plan polita izan daiteke, pixkat deskansatzeko, eta... Eskerrik asko denagatik, Sara. Mila esker zuri. Ongo gara beste egunen batean hemen crossoverren, eta zuei mila esker arretagatik, eta jarraitu crossoverreko ekitaldiez disfrutatzen, hemendik minutu gutxira izango duzue, primeran euskara eta fikzioaren gaiaren inguruan inguru bat, eta eguna bukatzeko eguneroko telesailen gaineko inguru bat baita ere. Hurrengo egunetan jakiteko zer dagoen, crossoverren webgunean kontsultatu dezakezue programa, eta bihar arte.